Maiatzaren 17an homofobia, lesbofobia eta transfobiaren aurkako mundu eguna denez, Bizkaiko Foru Aldundiak errebindikatzeko eta informatzeko kanpaina berri bat jarri du abian, sexu bazterkeria ororen aurkako borrokatzeko eta herritarrak sentsibilizatzeko. Homofobiarik ez, noala homofobia, izenburuarekin ekimen honen aurteko ardatza kirola izango da. Bilboko Atletik taldearen lankidetzari esker Josu Urrutia presidenteak Iraia Iturriagi, neskeen taldeko kapitainak eta Carlos Gurpegik hartuko dute parte indarkeria, aipamen edo ekintza homofoboak amaitu daitezela eskatzeko. Bizkaiko Foru Aldunditik berriro azpimarratu nahi izan da, sexu orientazioagatiko eta genero nortasunaretiko bazterkeriaren aurkako borrokarekin duen konpromisoa. Horretarako eta 2010an hasitako ekimenari jarraituaz, kanpaina antolatu eta aniztasun sexualari buruzko erakunde adierazpena prestatu du, lesbiana, gay, transexual eta bisexual elkarteekin lankidetzan. Bizkaiko Foru Aldundiak udalak eta mankomunitatea gonbidatu ditu kanpaina honekin eta erakunde adierazpenarekin bat egin dezaten.